Usurbilen bertan jasotako eraso sexistak, bai pluralian, Erandioko Almudenaren eraiketa matxista eta Iparraldeko azken eraiketa txalatzeko elkartu gara gaur. Zoritzarrez, egunerokotasunean behin eta berriro, jasotzen dira horrelako egoerak eta ez dira gizarteko ero batzuek egiteko ekintza isolatuak komunikabideek ara saldu nahi dizkigute, nahi badizkigute ere. Argi utzi nahi dugu ez direla bat batean, ez ere zetik gertatutakoak. Emakumeok pairatzen ditugun indarkeria matxista kasu guztiek erantzuleak dituzte. Sistema patriarkal kapitalista eta berau elikatzen dute. Aste honetako eraso sexista eta erailketa izerbergaren ikurta besterik ez da. Indarkeria matxistaren aurpegi ageri eta nabarmenena, baina ez bakarra. Nazkatuta gaude eta oso haserre. Hori dela eta oraingoan ere gure gaitzespen osoa eta salaketa irmoa plazaratu nahi ditugu ezer baino lehen. Badakigu emakumeon aurkako indarkeriak ez duela etenik, eta munduko edozein bazterretan ematen direla eraso eta zabolkuntza hauek. Horren aurrean ezin dugu gure amorrua, nekea eta haserrea besterik adierazi. Ez dugu erasorik erantzunik gabe utziko, ez da erasoturik gure babesik gabe ere. Horrelako gertaerek erakusten dute beharrezkoa dela gure borroka. Gizarte aske, parekide eta justuago baten alde lanean jarraitu behar dugu, bakoitzak bere eremuan eta eremutik, saretuz eta saretzen. Guztiok baikara beharrezko zapalketa egorekin amaitzeko. Amaitu aurretik esan, uda gogorra izan dela emakumeon aurkako erasoek ez baitute etenik izan. Eta ezin dugu ahaztu Euskal Herrian jada sei emakume ere hil dituztela dagoeneko. Beraz, ozen diogu, nazkatuta gaude eta ez gara isilduko, emakumeok aske bizitzeko eskubidea dugulako. Gora borroka feminista, gora emakumeon bizitza! Eta bukatu baino lehen, ohartxo bat zabaldu nahi dugu, ostiral honetan, seitan zutegin, oialguntzan lanean ibiltzen dian emakumeen lan baldintzak askarren inguruko dokumentala eta solastxaldia egongoa eta konbita lozatzea izan dugu azaltzeko. Besteik ez, eskerrik asko.